Eta aurdun egon arren, edo umedun egon arren, beharrak itzen eta bardin segidu berri zengo zan nakabur arten, ez da? Esperar arte, geuian igual afarizetan, nare monomiak lo eminita. Ai, bueno, zeusen, nobedadia da. Eta ja, orden, dutxetan zintzen, eta erropia preparete ukitzen zen, du, eta alparto. Eta ordun zuen denporan bere inoz, bat arabat dioten zan ospitzelera edo ume okitzen? Etzean launtzin horik esteko nata bai. Ni ama ordi eukin neuen eta holan arreletan ditzen. Gero honeko izeko bat nire gizonan abere asko lagundu doz, arepera asko lagundu zoz. Olo kasuen lehenengo egunetan, hiru egunean oian egonen berzetan zen. Bai, gero hori, ez da? 3 egunetan behintzet oian. Bai, eta niok ez dakizele esku zeure oian, noperan nezezidek edo esku, ze, zirik izuna persme barik esku zeure, kakaitzen edo, bakizu amorrak fize edo, mobilu ez deitzen. Eta holantxe izetan esan, bizimodu. Eta gero, denpora luzen bere, urik ikutu barik, eta horre, ume aukitze osten egoten ziren. Honeu ez bezolari, zortzi egun edo izetan ziren horre, prohibizioak. Bai, eta zer da lata izetan zen, hemorragin bildurrez edo? Izen boi bildurre bai zen da, eta bakizu ure nezera eta hotza eta ordu nurben hori pez eta bildurrek.